hemen gauz, Algortan, Erasokaren 10. urteurrena eta Pausoak 10 diskoaren aurkezpenien. Da bueno, galdera batzuk egiteko gara hortik, eta taldekiek eta euren lagunek hemen didabiz, eta ikusko guia ze esaten dozkuen. Venga, guazen! A toda hostia sin parar, camino del festival, es otra noche, todo va a empezar. Bueno, Jonander egaz gauz, hemen, Algortarra, 1996. Bueno, Jonander, zer izen da zuretzako Erasoka taldea? Txiki-txikitatik lagunak izan da, entzun dudan musika erreferentea edo. Azkenan dituzu hori Descontrol, Helber Boys da horrelakoak, baina azkenan Algortan herriko lehen talde potenteaz. Nire Erasoka beti gustatu izan zat, hasieratik. Zeuzet ezberdina, ez dakit, kaina gehiago, igual, beste talde batzuk gehiago, ez? Ez dakit, hami sempre beti gustatu zait, bai. Hori ez? Bai. Da, izen da nik uste dut gaztientzako eta mugimendurako talde berri bat, eta, jode, bai, eta kristo ilusioa itzen dugu olako taldiek urtetxi gai herri honetik. Instrumentos suenan, la gente canta sin parar, nuevos colegas, esto acaba de empezar. Jo, oso talde garantitxu bat. Azkenean gu, zenbat alditan etorriko ginen Algortara, gotera kaleko 100 aldiz igual, eta neurri handi baten Erasokaren erruz ez, eta ni bereek oso gaztaz izien. Bueno, azkenean gu behintzat saiatu ginen hartzen pixkat ukabilkadan lekukoa, azkenean eurak izan ziren guretzako gehien bat erreferentzia, beste gehien bat Euskal Herriko talde zaparte, eta gu aldoguna egin dugu, Moskor onak pasatu ditugu, kontzertu onak eman ditugula uste dugu, eta hori izan da gure helburua. Aportaduna izendek, hori, esan diaten zea hori, ukabilkan ondoren geldiuzan utxune hori, betetzen. Eta hauek izen joan, hauen ondoren azaldu joan Madeskins adibidez. Osa, da, hori, Smoking Marres da, ondoren etorri joan Algortako mugimendua, Algortako... Esan aldugu, zue berpisten lagunduen talde bat izan, ez? Edo zue biziri mantentzen, ez? Bai. Erasoka azteiko ez bakarrik niretzako, taldeko guztiontzako izan da gure lehenengo taldea, gure lehenengo kontaktua bakoitzaren instrumentuarekin, eta bueno, horrekin batera hasi ginean ikasten bateria jotzen, ni Lores gitarra eta horan hasi ginean apur bat jotzen, kontzertuak, Moskorrak. Txikitatik hasitako taldea, ez da lagun arteko taldea, da, bueno, bidetik esango dugu, burua uste asko, ondo pasatu izan dugu askotan, da... Moskorra asko bai, ez? Moskorra asko, astutako gau asko, ez dakit, badakizuzuk nik baino beto zer dan talde bat izatea. Gogoratzen dut lehenengo ensaioa, joan ginela kuadrillako 10 pertsona, ensaio lokalera, hango tipu hura zan, abeslaria eta kotarro eroaten zuena. Bai, bota zenutena, ez? Bigarren entzagorako jatzegon hor. Eta, bueno, gogoratzen az, ni joan nintzela bakarrik ikustera, danak ziren beste, gitarrista beste taldeko batzuk ziren. Hasi ginen laukote bezala, Lores, Iker, Ribonetani,
eta ikastolatik, ez dakit, aurre eskolatik batera egon gara, klase berdinean, eta batxiller gora arte, ja separatu ginela, ja bakoitzak nezue bere mobide ikasi, eta bueno, batzuk askarra dira, beste batzuk ez gara inbeste, eta bueno, ja hor bakoitzak egin zuen bere bidea, baina kuadria berdinean jarraitzen dugu. Toda hostia sin parar, camino del festival, es otra noche, todo va a empezar, los instrumentos suenan, la gente canta sin parar, nuevos colegas, esto acaba de empezar. Haiek gaztetatik neurra ematen ibili dira, eta musika ona itxez aparte, jarrera eta aktitude ona baita movimentuarekiko. Eta beti ondituko lantzen eta portatzen. Togatza da olako hoi edo musika edo punk talde bat eukitzea gure zonaldean, ez? Da horrek azkena ditu dena da indartu eta belaunaldi berrientzako kriston aire freskoa sartu da oso gauza positiboa da. Eraso bakarrik ez, baina bai izan da herriko historian eta ondoko mugimendu hori da. Izan da beste aportazio txiki bat. Niretzat izendek, bide lagun izan ditu gure, bai Gipuzkoako punkoi mugimenduan antzat eta bai Euskal Herriko punkoi mugimenduan gure ibilbidean, danok egin dian hontan, bide lagunak. Da hori, Algortako eta Bizkaian gure bide lagunak, Gipuzkoako punkoi mugimenduan ibiltzen ginen hontzat. Jositako herriko mugimendua